Bueno, kaixo, arratsaldeon, eta bereziki eskerrik asko etortzeagatik, badakigu eguraldiak kontraprogramatu gaitu, eta izugarrizko arratsalde polita edakagu hor kanpoa, baina edozein kasutan, Agora K2050 ziklo honekin, jarraitzea erabaki dugu, naiz eta eguraldia aparta izan. Eta egia esan, saiatzen edo jarraitzen dugu nunbait aldaketa klimatikoari buruzko gaia edo ikuspuntu ezberdinak ekartzen honea batez ere entzuteko eta gero eztabaida sortzeko, eta gaur datorkigu edo datozkigu hobeto esan da bidialako aldaketa klimatiko eta bioaniztasuna hitz egiteko edo eztabaidatzeko hobeto esan da bi pertsona. Gero aurkeztuko zaituztet zeintzuk dira esango dizuet, zeintzuk dira eta nondik datozen. Baina ideia da nunbait ikuspegi berriak beti esatea eta gaur egun dagoen jakinduria edo gaur egun ezagutzen den guztian nunbait publikorekin konpartitzea. Hildontan, aprobetzatzen eta aurreratzeko datorren hilabetean, beste pertsona bat honetaz, aldaketa klimatikoari buruz hitz egiteko ekarriko dugu. Paco Castejón izango da, eta kasu hontan, energia nuklearra gaur egun eta batez ere ze erronkak daude, bai? Dakizuten aurten 31. urte hurrena ospatzen da, ezakitu ospatzea da hitzea proposena, baina Txernobil istripua gertatu zanetikan. Eta gaur egun ere pilpilean dago Garoñaren edo Garoñako zentralaren etorkizuna baietz, ezetz, aurrera, egunero dakagu berri bat honetaz. Baina hori izango da apirilaren 25. Gaur dakagu, nunbait etorkizunerako ereiten hitzaldia esan behar, baina ez da hitzaldia izango, baizik eta gauza bat. Zergatik gauza bat, aprobetzatzen dut nunbait aipatzeko formatu ezberdinak esploratzen jarraitzen dugu, eta hontan egingo dugu eztabaida bat, debate bat, gero egongo da dinamika bat, gero egongo da ere zuek parte hartzeko baliabide bat, mikrofonoa. Orduan gaurko ekitaldia definitzea oso zaieten zait. Asko zerrezago egiten zait kontatzea zeintzuk dauden hemen nire eskubilan. Lehendabizikoa da Initze Butron, eta bera da IOBE, Eusko Jaurlaritzaren IOBeko bioaniztasunaren koordinatzailea, eta bere eskubilan dago Marian Barkin, eta bera da IOBeko ere aldaketa klimatikoaren koordinatzaileak. Bien artean egingo dute sarau osua, bien artean nunbait kudeatuko dute, eta printzipioz ideia da jakitea zeintzuk dira Eusko Jaurlaritzak ditun planak, erronkak etorkizunerako. Zuekin, Miriam eta Ainitze, eskerrik asko etortzeagatik. Arratsaldeon guztioi. Posten gara zuekin egoteagatik, hemen Donostian. Klima aldaketa eta biodibertsitateari buruz hitz egiteko. Lehenago eskertzen diegu bai Donostiako udalari, bai Kristina Neari eta bai San Telmo Museoari gonbidapenagatik. Batez ere Donostia hainbat lan garatzen ari delako justo arlo honetan eta bere klima estrategia zehazteko. Eta gainera, demonstrazio proiektu batzuk burutzen ari delako, hain zuzen ere, bai, klima aldaketaren inguruan. Marian naiz, Ainitze da, eta, gure bi arloetako kideek, elkarrekin lan egiten dute, bi gaien arteko interrelazioak zehazteko. Osea, saiatuko gara, ideia batzuk hor zabaltzeak. Gaurko gaia 10 galderen bidez jorratuko dugu. Eta bitartean, zalantzarik baldin baduzue eskuak altxatu eta galdetu. Sekretutxo bat esango dizuet hasteko. Hau da nire lehen hitzaldia euskeraz. Orduan asko prestatu dut eta irakurriko dut ia guztia, baina hala ere nire erronka zen gaurkorako eta ahalik eta hoben saiatuko naiz egiten. Eta orduan nire lehen galdera Ainitzerentzat. Biodibertsitatea eta natura ondareari buruz hitz egiten dugunean, zein da gure erronka finkatzen dituen
erronka finkatzen dituen esparrua. Zein da gure esparrua, gobernuko esparrua? Eskerrik asko, arratsalde on guztiei. Orduan, Marian, hasiko naz lan esparrua saltzen. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina Eusko Jaurlaritzak badauka biodibertsitate arloan lanetik egiteko azken urte honetan aprobatu egin duen biodibertsitate estrategia barruan bere xede eta ildoak definituak. Orduan, gure lan esparrua horren barruan mugatuko dugu. Hurrengo 15 urtetarako helburuak eta lehentasuneko ekintzak definituak baitaude. Orduan, ez dakit ezagutzen duzuen estrategia, ze duela gitxi aurkeztu genuen, aprobatu egin zen irailan, aurkezpen ofizialak egin ziren urrian, pasaren urtean, duela hilabete gitxi batzuk, baina, oraindik ez denez igual oso ezaguna, ekarri dizuet, ulertzeko zenolako erronkak aurre egin behar ditugun etorkizunean, eta orintxe bertan, orainaldian, eta ulertzeko hobeto gero landuko dugun kontekstua klima aldaketari begira. Ze biodibertsitatek ez ditu bakarrik landuko, edo biodibertsitate estrategia honetan ez ditugu bakarrik lantzen klima aldaketako gauzak, hori izango da horren barruan parte bat, baina nik uste oso interesgarri izan daitekela zuentzat ezagutzea bere ze beste erronka dauden hortik kanpo, hau da klima aldaketatik kanpo. Orduan, jarriko dizuet bideoa. Euskadiko biodibertsitate estrategia. Gure planetan biziten guztia hartzen du biodibertsitateak. Milioika urtetako evoluzioan, berez jasotako prozeduren ondorioz, eta gizakiaren gero eta eragin handiagoaren ondorioz, gertatutako espezieen eta inguruneen aniztasuna da. Azken urteetan baina, murriztua eta kaltetua geratu da biodibertsitatea mundu osoko ekosistemetan, giza jardueraren ondorioz, eta munduko populazioaren hazkunde azkarraren ondorioz, baita giza jarduerak eragindako klima aldaketaren ondorioz ere. Kalkuluen arabera, berezko iraungitzearen erritmoa baino askoz ere azkarrago iraungitzen dira gaur egun espeziak, 100-tik 1000 aldiz azkarrago hain zuzen. 1900 urteaz geroztik, ezeguneen 2 eren galdu ditu Europak, eta dunen 3 laurden. Babestuta dauden espezie, habitat eta ekosistema gutxi batzuek baizik ez dute garapen egokia bizi izan. Biodibertsitatearen eta gizakiok hartatik lortzen ditugun onuren galerak, ekosistema zerbitzuak hain zuzen ere, zuzeneko eragina du ingurumenean, ekonomian eta gizartean oro bat. Horren bestez, biodibertsitatearen kontserbazioa da, klima aldaketarekin batera, gure planetak aurre egin beharreko funtsezko erronketako bat. Nazioarteko esparruan, Nazio Batuen dibertsitate biologikoari buruzko hitzarmena da oinarrizko erreferentzia dokumentua biodibertsitatea sustatzeko eta babesteko, bizitzarako funtsezko ondasun eta zerbitzu iturri baita. Gainera, era berean, mugarri eta konpromiso sorta bat zehaztu dute nazioarteko hainbat erakundek biodibertsitatea kontserbatzeko. Nazioarteko planteamendu horiekin bat eginik, badira 20 urte baino gehiago, Euskadik habitat eta espezie jakin batzuk babesten dituela. Horri esker, aurrerapauso garrantzitsuak egin dira ingurune naturala babesteko politiken alorrean. Euskadi, aberatsa da biodibertsitatearen alorrean. Hala eta guztiz ere, 56 espezie ornodunak eta flora baskularreko 125 espezie mehatxatuta daude, eta intereseko habitaten 175 kontserbazio egoera ezegokian dago. Horiek guztiak babesteko, Natura 2000 sarea osatzen duten 55 gune babestuak daude Euskadin. Eta horiek, lurraldearen azaleraren 23% hartzen dute. Euskal gizartea, konprometituta dago ingurumenarekin, bere egin du ingurune naturala kontserbatzeko eta leheneratzeko erronka. Iritsi da ingurumenaren aurreko jardunbide egokien bidez, ekosistemak, habitatak eta espeziak lehenesteko unea, garapen sozioekonomiko iraunkorrean aurrera egin ahal izateko. Biodibertsitatea babesteko erronkari aurre egin ahal izateko, Eusko Jaurlaritzak, gainerako administrazio publikoen eta esku hartzen duten eragileen laguntzarekin, 2030erako Euskadiko biodibertsitate estrategia dokumentua idatzi du. Dokumentu horretan zehazten dira, hemendik 2030 urtera arteko epean, ondare naturalen alorrean finkatutako lehentasunak eta konpromisoak. Estrategiak 4 xede eta 10 jarduketa lerro ditu.
eta 40 ekintza zehatzi esker. Agerian geratzen da Euskadik 2030 urtean biodibertsitatearen alorrean ze leku hartu nahi duen. Bueno, bideok jarratzen du, aurkitu dezakezue YouTubeen ingurumena kanalean, eta gelitu dut hemen, ze uste dut nahiko informazioa eman dizuegula biodibertsitatearen inguruan. Hemetik aurrera agertzen den informazioa da azaltzen diguna ze gai jorratzen dituen biodibertsitate estrategiaren zede horien bakoitzaren barruan. Orduan, ez naz sartuko horrekin eta jarraituko dugu aurrera eginez. Orduan, ez dakit honekin, Marian, erantzun dudan zure lehenengo galderari. Bueno, nik uste dut baietz, baina beste hori galdetuko diegu. Orduan, esan dizuede Txemak formatu berria egin nahi dugula. Orduan, ideia da, olako solasaldi bat egitea, ez bakarrik Marian eta bion artean, baizik eta zuekin. Orduan, ez dakit, honen inguruan, olako erreflexiorik, galderarik, komentariorik duzuen, eta orduan, badakit oraindik hasi berria garela hitzaldiarekin, edo, ekitaldi honekin, igual oraindik apur bat lotxatuta zaudetela edo, baina ideia da, nahi izatekotan, honen inguruan zerbait komentatzea, ongi etorri izan daitekela, edo galderarik nahi duzue, zenbait gaien inguruan sakontzeko. Bestela, jarrituko genuke bigarren galderarekin. Hor galdera badago, ez dakite, bai. Bai. Itxaron momentu bat, mikro baten bila jango dira? Bai, kaixo. Bai, txuten da, bai. Bai, plan horren barnean, listor beltzaren inguruan zeo zer erabaki da, edo erlearen egoera Euskal Herrian, benetan, Euskal Herrian da Kantauri isurialdean benetan larria dela. Orduan, ez dakit, horren inguruan... Bale, listor, apuntatuko listor beltzarena, hemen beste galdera badago, 3. filan. Listor beltzanen inguruan, zehatz-mehatz ez dugu inolako gauzarik gehitu hemen. Pentsatu behar dugu estrategia batek definitzen duena jarduera hildo bat 15 urtetarako. Orduan, biodibertsitateen gai asko daude, eta listor beltzaren gaia jorratzen dugu, baina maila orokorrago batean, hau da. Espezien baditzailean inguruan, hainbat ekintza ditugu, ez badut txarto goratzen 3 jardunketa ekintza lerro bat inbaditzen inguruan da, eta planteatzen duguna da, erkidego mailan Euskadin planteatu behar dugula espezien baditzailean inguruko lehenengo eta behin lehentasun zerrenda bat sartzeko zeintzu diren espezian, hoien artean ziurrenik agertuko dela listor beltzarena, eragiten dituen arazoengatik, baina beste hainbat espezie agertu daitezke hor. Eta ez hori bakarrik ointxe behartan ditugunak, baizik eta etorkizunera begira etorri daitezkenak. Ikusi duzuen bezala, biodibertsitatearen estrategiaren izenburuan jartzen du 2030. Horregatik, 2030 urtean berrikusiko dugulako erronka hau eta saiatu behar gara berriro definitzen lehenengo eta behin ikusten ze garatu egin dugun, ze hobetu dezakegun eta zeintzu erronka berri datozen, ez? Inbaditzaileen inguruan landu dugu eragileekin, biodibertsitatearen foro soziala eginda dago, gauza pila ditugu hemen barruan, ez dago astiri guztia bideo batean azaltzeko, horregatik galderen kontua garrantzitsua zen zuek bere jakiteko. Orduan, inbaditzaileen inguruan planteatuta dago ekintzale zehatzen bat identifikatzeko zenolako ekintza plan zehatza ezarri behar den espezia bakoitzerekiko. Ziurrenik, eragileen artean, erabakiko dela bere listor beltzari aurre egitea. Hainbat lekutan udalek eta foru aldundiek lan egiten dute. Estrategia horiek normalean foru aldundiek koordinatzen dute, bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan, Arabaldean oraindik ez da iritsi. Eta orduan udalekin bai lan egiten dutela horri aurre egiteko. Hobetu daitezkela protokoloak eta koordinazio bideak hori esaten dute, eta egia da, posible izan daiteke, eta saiatu gara estrategian erronka hori hartzen, eta hor barneratzen.
Momentuz, izena bizenekin, espezien izenak ez ditugu definitu, ze estrategiak gauza orokorrak egiten ditu. Horren azpian gero lan egin behar dugu aurre egiteko. Ez dakit horrekin erantzun dudan zure galderari, baina momentuz ez dago identifikatuta. Ez inbaditzaileekin, ez da beste espezieekin, ez pentsa hemen ez ditugu espezien izenak, habitaten izenak aipatu estrategian. Estrategiak direlako. Oso orokorrak diren gauza, baina hemen bai ematen diguna, ideia bat zenolako biodibertsitatean nahi dugun erkidegoan Euskadin. Beste galdera bil Listor Beltzaren inguruan? Bai. Itxero momentu bat mikroa hurbilduko dizutela, entzuteko beto. Ez, bakarrik komentatzea, Listor Beltzak erle poblazioari urte gutxitan, oso gutxitan egin duen sarraskia ikaragarria dela, eta kontutan izan, erlea azkenean polinizazioaren erena berak egiten duela lana, ez? Eta, ni behintzat, nik erle guztiak neuzkanak zonaldean, hegoaldera eraman behar izan ditut. Erlezainak, hemen dauden erlezainak momentu honetan ONG bat dira. Ez, benetan zaila izaten. Ez, eta gehien bat, ni askotan begiratzen dut, eta Donostin adibidez, ia ez dago erlerik. Orduan, nik uste, nahiko larria dela, emergentzia bat dela. Bai, bada, eta... Epe motzerako hainbat neurri hartu beharko liratekela nire ustez. Nik apuntatuko dut, jakina gainago, azkenean Iloben lan egiten dugu, gobernuko ingurumen jarduketarako enpresa publikoan, orduan parte hartzen dugu estrategia bitan, bai klima aldateketakoan eta biodibertsitate estrategian, orduan eragilek luzatzen dizkiguten oharrak batuko ditugu eta komentatuko ditugu. Ideia hor dago eta jendea dabil horrekin, nekazaritza zaila eta ingurumen zaila, ze hau erlen kontua azkenean albetxentzako kontu bat izan daiteke, gutxi gora bera, kudeaketa aldetik, gobernuaren aldetik, baina biodibertsitatean bere garrantzia doka zerbitzuko sistemin inguruan. Hori apur bat geroago landuko dugun kontzeptu bat da, baina esaten duzu bezala oso regulazio zerbitzu garrantzitsua egiten dute erleek. Eta, kontutan hartu beharko dugu, erronka horretan, aberse paper gura dugun hartzea, baina kontutan hartzen dugu hori, badakigu oso garrantzitsua delako. Orduan, beste galdera bat zegoen hemen, 3. hilada. Kaixo, txaldeon. Oso idea hona iruditzen zait, gaiago oso garrantzizko da, baina nik ez du deskontzen honekin, por ejemplo, hain Gipuzkoako diputazioa dago intzinedora itxeko asmoa, beharrik ez da honen, ondo rezikluta asko zen merkeo gatatzen da, gozoi dara egitea, batet dioi. Eta beste energia alternatibak Euskadiko gobernuk eguneko 7 dabilela usten, dabilela. Eta baina 20 numarruko egertu, zetik 20ako kompromiso Europa gartu dauka 20 aldeotzea. Urduan, proiektu handi dauzkaz, hemen saldu ikera garritzen dugu, baina realidaden zenbait hemen enfrentatzen gara, realidadeta. Eta zuk esan duzu erletaz. Erleta oso sakona da, polinizazioa erabat eroiko da horrekin, da horrek Jesu Kristo ondorena da gaizki, orduan ez dakit. Hor gauza serio, oso serio hartu behar du. Eta nik daukat iritzi, pixka bat, bastante katxonden hartzote dira. Beste asko bezala, asko saldu bai, baina geho realitateen, eta tari dirukatio zikoz egin. Eta ez, gaina diru publikoak ezi erratzea doi, gastatzea erratzea doi. Bueno, emisioaren arloan gero agertuko dira zifra batzuk eta hori ikusiko duzue, zeintzuk dira gobernuaren helburuak. Inzinadoraren aldetik, gaurko gaia ez denez eta, ez dagoenez hain beste lotuta gai honekin, igual beste batean sakonki egin dezakegu horretaz. Nik pentsatzen dut, jarraitzeko momentua dela, eta bigarren galdera izango da Ainizerentzat. Eta, dira, bideoan ekosistemen zerbitzuak agertu dira, eta, nire galdera da, ze dira ekosistemen zerbitzuak? Zeintzuk dira zerbitzu horiek? Lehen bere atera da galderan polinizazioaren zerbitzu hori. Orduan, zer dira
ekosistemen zerbitzuak edo zerbitzu ekosistemikoak askotan entzun diren kontzeptua dira, azken urtetan modan jarri den kontzeptu bat, batzutan modak dira, baina bestetan erabilgarriak diren gauzak eskintzen dizkigute eta tresnak. Eta biodibertsitatea kudeatzen dugunon, edo biodibertsitatean lan aritzen garen pertsonok, erabili izan dugu hitza hau edo termino hau, igual urrunago dauden arloei hurbiltzeko. Hau da, biodibertsitate hurbiltzeko. Oso zaila da ekonomista batentzat, hitz egitea biodibertsitatearen inguruan, ez? Landareak, txoriak, horrek ze balio doka, ez? Batzutan hori. Ez dakate baliorik, ez? Baina zerbitzu ekosistemikoen kontzeptu adibidez abstraktua izan arren ulergarriagoa da zenbait eragilentzat. Ekonomikoak, politikoak, baina bere biztanlegoa. Eta biztanleriak asko hobeto ulertzen ditu ekosistemen zerbitzuen kontzeptuak, ez dakiz espezie edo listorbeltza edo bertoko espezie baten gauzak baino. Orduan, azken urtetan entzun duzuen terminoa ziur dela, ez baduzue entzun adigon, ze medioetan agertzen da pila bat, agertzen da maila teknikoko hitzaldietan bere, eta orduan, ziurrenik ezagutuko duzuela etorkizunera begira. Definituko dizuet, ulertzeko ze gure hitzaldia edo solasaldia honen gainean oinarrituko da, eta erreza da bestela galtzea. Orduan, pentsatu dugu oso interesgarri izango dela zuentzat ezagutzea zer dena, ez baduzu ezagutzen, eta jarraitzea horrekin. Orduan, ekosistemikoak, ekosistemen zerbitzuak zer dira, gizarteak ekosistemetatik eskuratu dituen edo eskuratzen dituen onurak. Printzipioz, antropozentrikoa den termino bat da, eta kontzeptu bat da. Ez du zerikusirik biodibertsitatearen kontserbazioarekin aurretik landutako kontzeptuekin. Baina oso tresna erabilgarria da guretzat beste batzuen gana hurbiltzeko. Horregatik, azkenungo urtetan asko eta asko erabili izan da ikerlari, teknikari, gobernu, erakunde internazionalen eskutik. Eta gero eta indar gehiago hartuko du etorkizunean. Orduan, 3 taldetan sailkatzen dira zerbitzu ekosistemiko hauek. Hornidura zerbitzuak, erregulazio zerbitzuak eta zerbitzu kulturalak. Orduan, hemen, definituko dizueta, ez naz etorrina klase bat ematera, baina egitzinez minimo batzuk azaldu nahi dizkizuegu ez galtzeko solasaldi honetan, eta guztie ulertzeko zeri buruz itzengo dugun gero. Orduan, hornidura zerbitzuek, barneratzen dituzte ekosistemek ekoiztutako produktu guztiak. Erregulazio zerbitzuek aldiz, eta hor polinizazioa agertu zaigu lehengo alderan, listorraren galderaren barruan, barneratzen dira ekosistemetan ematen diren prozesuak. Eta bestetik geratzen da beste parte bat inmateriala dena, eta horretan barneratzen dira ekosistemetik lortutako onura inmaterialak. Orduan, hau da orokorrean zerbitzu ekosistemikoen kontzeptua. Zer den? Eta zein den sailkapena. Sailkapen internazional desberdinak daude, nik hartu dut orokorrena, ulertzeko gure solasaldia, eta orain, solaz bazaizu Marian, egingo dugu gauza desberdin bat, eskatu ziguten igual zerbait desberdina, formatu desberdina talakoak, eta orduan, zuekin, ariketa praktiko bat egiteko ideiarekin etorri gara gaur. Orduan, zer da egingo duguna ariketa praktiko honetan? Lehengo eta behin mikro aldatuko du, zeia altzatuko naz. Bai? Entzuten da? Bai, ez? Bale, entzuten da. Bueno, aldatuko dut. Hola, netzare gauza bada eguraldia kontraprogramatzea gure itzalea eta beste bat, guk ez eskaintzea zerbait erakargarria, beste galdu egin dute. Bueno, hemen jarri dizkizuegu irudi batzuk, dira marrazki batzuk, eta Marian ointxe bertan, eta Manu ari dira alde batetik posit batzuk banatzen, eta gero, banatuko digute, Marian, karpetan ondago? Orrialde bat. Ze, igual hemen ez duzue oso ondo ikusten, eta, ekarri dugu bere orrialde bat, eta poltsa barruan dago, ez da, Marian? Banatu. Orrialde honetan,
azaltzen dizuen bien bitartean, eta gero, ingo dugu zuekin ariketa bat. Hau ez da, azterketa bat da beste barik ulertzeko kontzeptua. Gustatzen zaigu hori parte-hartze prozesuetan lan egiten dugunez bere, aktiboak izan daitezken gauzak egitea. Beste barik da ariketa bat, ondo pasatzeko momentu bat, eskertzen dizuegu hona etortzea denbora librean, arratsalde batean, eguraldi honekin, orduan, zerbait berri eskaini nahi dizuegu, ez? Orduan, hemen bi ekosistema desberdin jarri dizkizuegu. Alde batetik, naturala, edo seminaturala izan daiteken ekosistema bat, seminaturala, hemen landaketa batzu daudelako, eta hemen beste zerbait naturalagoa izan zitekena, eta gero beste hiri bat, ez? Eredu tipikoak izan daitezkenak hemen aurkitu alditugun hiri edo herrietakoak. Orduan, askotan, zerbitzu ekosistemikoak, eta hori da, zerbitzu ekosistemikoen kontzeptua, zerbitzu ekosistemikoen kontzeptua, guk ezagutzen dugu, edo ulertu dezakegu, ez? Baina askotan ez gara kapazak identifikatzen gure eguneroko kontuetan eta gauzetan ekosistemek duten efektua, eragina eta presentzia. Askotan, eta biodibertsitate estrategia egiterako orduan, gertatu zaigu, ikusi dugula nola biztalegoak, erkidegoak, eta orokorrean mundu mailan biodibertsitatetik urrundu egin gara. Geizteko gehiago? Hola, hobeto? Itxoren hor dago teknikoa esaten, azkena mikro hauekin. Orduan, urrundu gara biodibertsitatetik, eta askotan hemen ditugu nointxe bertan krisiak, klima aldaketako krisiak, eta biodibertsitate krisiak dira urrundu ditugulako gure jardunketa, gure bizimodua naturatik. Hori ez da, kobazueleta bueltatu behar garela, baina bizi garela oso urrun, eta horrek ekartzen ditu osasunean, eta hainbat arlotan, arazoak, ez? Orduan, ariketa honekin gura duana da zuekin lantzea, eta zuek bere hausnarketa hau egitea, zuen eguneroko kontuetan, zuen herrietan, ez dakit Donostikoak zareten guztiak ala ez, edo berdin zait non pentsatu bi ekosistemetan, orduan batzuk igual, hurbilago sentitzen zarete, naturalagoak izan daitezken ekosistemetatik bizi zaretelako hor, edo herria duzuelako hor, berdin zait, edo hiri barruan, ez? Azkenean, denetari dagoen ez, hemen eta erkidegoan, aberastasun hori dugu bere, herri barruan edo hirietan bizi garenok, bere biodibertsitatea eta ekosistemak ditugu, ez? Orduan, eskatzen dizueguna da, edo dizuedana da, ekosistemetan oinarritutako zerbitzuak identifikatzea. Zeintzuk zerbitzu uste duzue jasotzen dituzuela, zuen herrietan, zuen etxeetan, hirian, edo ekosistema orokor batean berdin zait, eredu hau da, zerbait jartzearren, ez? Zeintzuk zerbitzu jasotzen dituzu. Utzi dizuet bere dinamikan, zerbitzu ekosistemikoen definizioa da gizakio jasotzen dugun onura, eta 3 zerbitzuen izenak. Adibide bat jarri dugu, jarri dute lehen, hornidura zerbitzu bat dugu, landan, adibidez, landako ekosisteman, polinizazioaren bitartez. Erleek polinizazioa egiten dute, eta hori da erregulazio zerbitzua. Zergatik, usten, ernalketa bermatzen dutelako, eta horregatik, landareak hazten dira. Ez bakarrik produkzioak, edo lehen sektorearekin lotuta daudenak, baizik eta landare naturalak, zuhaitzak, erleak behar ditugu polinizatzeko. Hori da zerbitzu bat. Baina hemen, irudietan badituzue batzuk, ereduak ez badituzue aurkitzen, bat dago ja identifikatuta hornidura zerbitzu, erregulazio zerbitzu bat polinizazioa da, baina gustatuko litzaidake zuek pentsatzea edo esatea niri, eta guztian artean elkarbanatzea, zeintzuk zerbitzuk jasotzen dituzue ekosistemetatik. Orduan, pentsatu utziko ditugu, zer du da, terdiak, 10 minutu edo, orduan ideia da, 5-10 minutu gutxo gara pentsatzeko, begiratzeko nahi baduzue marrazkitzuetan, hemen bere marrazki bera dago jarrita, segun bizta zelan duzuen hauetu ikusteko, koloretan. Orduan, ideia da zuek 5 minututan pentsatzea zerbitzu ekosistemikoen inguruan, esatea, ni jasotzen dut nire herrian edo nire eguneko zean, hau ekosistemetatik. Ekosistema naturalak, ikusten dituzu hemen ereduak. Orduan, pentsatu zerbaitetan. Hemen 3 daude, gogoratu, hornidura, erregulazio eta kulturalak. Orduan, 5 minutuak azten dira orain, eta idatzi zuen ideia gero batuko ditugu, eta aman komunean jarriko ditugu jarraitzeko. Galdera iduzue? Edozen ekosistemetan, berdiz dait, 2 jarri dituz, igual batzuk hurbilago daude, hirietako bere eguneroko bizitza, hirietan egiten denez, kitzeko eredu hori, eta bestean, berdin zait, teorikoa, zuen herrian, inventatuta, berdin zait.
Ez. Hori da, orduan posit bakoitzean, papertxo bakoitzean, ideia bat jarri. Gero ideia batuko ditugulako eta multxotan batuko ditugulako, bale? Bueno, bazten gara. No, es que estaba poniendo... Hori da, amaitu baduzue, amaitutakoekin, Marian hasiko da jabatzen eta hasiko gara bere hoiek taldekatzen. Vale, hau jarriko dut hemen. Vale. Bai, bestela, itxaron jarriko dugu hemen. Bueno, vale. Hornidura.
ezakit bateren bat falta den, ja. Ekin, ja, bueno, pila bat eta dituzue. Vale. Gero, elikadura, ura, haizea, eitzeran, hemen, eitz bertan, gero jarriko ditu. Vale, hemen. Oin irakurriko ditut. Bueno, amaituko dut hauek ordenatzen eta ja jarriko dugu todo forma parte del sistema complejidad por encima de resiliencia. Bueno. Bueno, ja guztiak jarriko ditugu eta ja hasiko gara. Falta da, Marian, hor falta da, 3. Iparkatu. Eskerrik asko, a ber. Bueno, bai, ointze bertan, hori da, hemen jarriko ditut hauek, eta listo, ez da? Ai, barkatu, listo. Bale, ointze bertan, bai, bueno. Bueno, eskerrik asko. Ideia pila atera dira 5 minututan, eskerra 5 minutu jarritu gola eta 15 edo gehi. Orduan, bueno, hasiko naiz zuek betetako gauzak komentatzen, eta gero ja horrekin ja amaitzeko, esango dizuet gutxiko bera ze esaten duten adituek edo ze esaten da beste lekutan edo teorikoek honen inguruan, ez? Ikusten duzue metik? Hitz egiten badut, ala igual mugitu dezaketa apur bat, itxenon, mugituko da apur bat gehiago, jendea joan denez. Bueno, hemen. Orduan, lehengo eta behin hasiko gara, beti azten garelako, edo gustatzen zait aztea hornidura zerbitzuan gatik. Hornidura zerbitzuak, azkenean lehen esan dizuen bezala, dira, ekoizten diren gauzak. Ekosistemek ekoizten dituzten gauzak. Eta zer ekoizten dira normalen ekosistemetan? Adibidez, edateko ura. Ura edaten dugu ekosistemetatik, eta ur garbia ekoizten den zerbait da, eta guk erabiltzen dugun produktu. Ezin gara bizu ur barik, eta hemen ikusten dugu, hemen gadu ura edaten. Ura aipatu duzue batzuek, beste gautza batzuen artean, ez? Gero bere, ze dakagu, edo ze dakate ekosistema, zer ematen digut ekosistemek, normalean? Elikadurak, elikagaiak. Solotik edo nondik, hortuetatik eratorritako hainbat elikagai. Baina ez bakarri solotik, hemen abaritzen da kostako udalerri batean gaudela, zemen pertsona batek aipatzen du, adibidez, gelidun alga gorria, errantzalek erabiltzen dutelako. Eta orduan, kuriosa da, segun non egiten dugun dinamika, ez da lehenengo eguna egiten dugula dinamika, gauza desberdinak ateratzen dira. Eta bat da, adibidez hau, oso berezia den ekosistema batean, kostaldeko ekosistema batek ematen digun hornidura zerbitzu batetik eratortzen den produktua. Gere bede daukagu hemen, hainbat gauza orokorra aipatzen diren posit sorta batzutan, adibidez, ura, elikagaiak eta aire garbia. Hori da beste bat, ez, airea. Airea bere regulazioen kontuan bere atera daiteke, baina, aire garbia jaso aldugu ekosistemetatik. Eta gero beste zerbait, desberdin eta berria dena, dira botikak. Hau da, landareek bere, kimikoak dituzte eta kimikoietatik eratortzen dira hainbat botika, gure osasunerako onuragarriak direna. Eta hori bere ekosistemetatik jasotzen dugu. Gero hemen beste jatekoak eta besteak gutxi gora bere ereketzen dira. Orduan, hiru zerbitzu atera ditugu. Gero hemen, hornidura zerbitzutara pasatzen bagara, identifikatu duzue airearen kalitatea. Eta oso garrantzitsua den zerbitzua dugu. Hemen erkidegoan, paretu dugu urtetan zehar, industrializazioak ekarri digun airearen kutsadura, poluzio hori. Eta zelan baloratzen dugun aire kalitate edo aire honeko hiri eta herriak. Orduan, hemen ditugu bere airea, momentu batean, ze besteren bat, bale. Orduan, gero, hemen tarteko zerbait dago dela
airearen depurazioa eta uraren depurazioa. Ekosistemek ura bere garbitzen digute, eta guk depuradora jartzen ditugu, askotan, eta ekosistemek gauza bera egiten dute. Hainbat arlo, eta gero ikusiko dugu adibide bat, ekosistemak erabiltzen ari gara berriro, uraren depurazioa egiteko merkeago ateratzen zaigulako ekosistema osasuntsuak edukitzea, depuradoran mantenimendu kosteak ordaintzea baino. Orduan, hori bere identifikatu duzue. Vale. Gero hemen uholden kontrola, hori da beste regulazio zerbitzu bat, ez lasai. Beste regulazio zerbitzua da uren uholden kontrola. Uraren zikloak garrantzitsua da, eta guk gero ikusiko dugu aldaketa klimatikoko alderdian, baina oso garrantzitsua da jasoko dugun inpaktua, eta hemen batez ere alderdi atlantiarrean uholden aldetik paretzen ditugu, maizak gertatzen, eta teorikoki maizago gertatuko diren uholdeekin, eta ekosistemek laguntzen digute, ekosistema osasuntsuek laguntzen digute uholden efektua ez izatea hain negatiboa. Gero bere atera da polinizazioa, lehen aipatu dugu, orduan batzuek aipatu duzue bere polinizazioa. Orduan, gero bere deigarria iruditu zait, positiboki, hemen ez gaude klasea ematen, baina oso deigarria iruditu zait, aipatu duzuela hemen batean, lurra, orbelak, lurra aberazten duela, eta hori da beste regulazio zerbitzua, lurtzoruaren eraketa, lurtzoruak ematen dizkigulako hornidura zerbitzuko gauzak, bermatzen duelako landareak bizitzea eta animalien habitata egitea, ez? Eta hori normalen ez zaigu agertzen dinamiketa, baina, kuriosioa da hemen, agertu izatea, eta zuek identifikatzea hori. Gero hemen errepikatzen dira gauza batzuk orokorrak direnak, ez ditu dela aipatuko. Orduan, hemen pertsona batzuk identifikatu dituzte gainera euren azalpenetan, ibaietatik lortu aldugula ura, zuaitzetatik areire garbiagoa, txorietatik polinizazioa, edo lurretatik janaria, ez? Hau da, dinamika honen bitartez askotan egin nahi duguna, hurbiltzea zuen hausnarketa ekosistemetara, eta benetan ikustaraztea ekosistemek pentsatzen duguna, baina askoz gehiago ematen digutela. Hemen... hemen utziko ditut batzuk, eredua zehatza direna, baina gutxi gora errepikatzen dira. Hemen berdegunek esaten digute bere kutsadora murrizten dutela, zeobia murrizten, orduan aldaketa klimatikoa kontutan hartzen badugu garrantzitsua da, eta horretan datza gure hitzaldia, horregatik dinamika hau, eta ez beste zerbait. Eta gero bere, pasatuko gara ja... Gero bere, beste gauza bat, hausnarketa luzeagoa dena, baina esaten da, printzipioz ekosistema barik, azkenean, erresilientzia edo ekosistema daukaten kapazitatea, etortzen diren aldaketo, presioei aurre egiteko, laguntzen dutela ekosistemak osasuntsuak baldin badaude. Ez baldin baditugu ondo, resilientzia hori ez da inona, eta berez, ez daukagu moldatzeko edo efektu hori nolabait pailatzeko ahalmenik. Gero, kulturalak diren zerbitzuetan, eta jamaituko dut, hemen dugu paisaia. Adibidez, oso garrantzitsua, kulturalki oso lotuta gaude hemen Euskadin horretara. Hemen berriro, nire herria, egia da, identitate kulturalak ekosistemak ematen diguten beste zerbitzu bat da, oso garrantzitsua eta askotan ez duguna identifikatzen. Bere dakagu hemen lasaitasuna. Hori bere zerbitzu kultural bezala hartzen da. Edo kirola egiteko ahalmena ekosistema naturaletan adibidez, hori ekosistemaen zerbitzuen barruan kuantifikatu ziteken. Zenbat pertsona joten dira kirola egitera eta zenbat diru gastatu dezakete pertsona batzuk edozein parke natural edo babesgune batera joteko, kirola korrika egiteko edo paseo bat emateko, asko eta asko. Hori da zerbitzu ekosistemiko baten balorazio. Eta hori da ekonomistek edo politikariek edo hainbat eragilek baloratzen duten zerbitzua edo zerbitzuetatik baloratzen dutena. Aisialdea. Bizi kalitatea hobetzea, ingurua disfrutatzea, eta bere batez ere, emozionalak eta osasun mentalarekiko oso garrantzitsua da, eta ikusi dugu, eta ikerketako lan esaten dute, ekosistemek ematen duten, eskaintzen diguten egonkortasun emozionala, nolabait esan da,
oso garrantzitsua dela, eta hainbat ospital eta hainbat, ikusiko dugu gero bere Donostiako adibidean, baina hainbat lekutan, hirigunetan, berdegunen sustatzea urrengo urtetan, honetan datza, ez? Ikusi delako, ez bakarrik sozialki edo ekonomikoki, berdeguneak eukitzea auzo batean garrantzitsua dela, baizik eta osasun aldeten jaisten direla estres arazoak, arazo mentalak, umeak hobeto hazten dira, jende nagusia bere hobeto sentitzen da, edo orokorrean pairatzen dituelako gitzia klima aldaketaren efektu negatiboak, orduan oso garrantzitsua den zerbitzua dugu. Gero beste batzu ditugu hemen, denetarik aipatu egin duten, eta jarriko ditut hemen azpian, gutxi gora bera gauza guztiak aipatu egin dituelako. Parkatu, zerbait gehiago, edo, guztiak ez baditut aipatzen, ze bestela luzatu genezake gehiegi dinamika. Ikusi dut hemen mendia, parke lasaitzeko eremua, ibiltzeko eremuak, baina gutxi gora bera errepikatu dituzue orokorrean atera daitezken zerbitzu ekosistemikoak. Baina dinamika, eskerrik asko, dinamika amaitutzat emango dugu, amatuko dut hau. Orduan, pasatuko naz hemetik osoarin, ideia zen zuek ikuste hau, nahiko homogenatatzen zaigu orokorrean, eta jakin bere, eta hori komentatu genuen Mariaren eta biok hau antolatu genuenean, orokorrean, zerbitzu ekosistemikoen dinamika, egiten dugunean, eragileekin, izan daiteke udal eta tokiko teknikariekin, gobernukoekin, edo, hainbat eragile ezberdinekin lan egiten dugu, askotan ateratzen zaigu, erregulazio zerbitzuak ez direla ezagutzen hainbeste. Zergatik oso abstraktuak direlako, hornidura zerbitzua da, tomate bat edo letxua bat eukitzea, erreza da ikustea, edo ura. Azkenean gauza oso ez dira abstraktuak, azkenean dira fisikoak direlako. Beste kasutan kostatzen da, segun ze forotan zauden, kostatzen da pila bat identifikatzea zerbitzu hauek. Eta orokorrean hemen atera da gitziago zerbitzu kulturalen kontua. Kuriosa da, ze beste batzuetan egin dugunean, zerbitzu kulturalak dira gehiago baloratzen ditugunak. Zergatik normerak, oso erraz identifikatzen duelako, jasotzen duen onura, natur edo babesgune batean egoteagatik, edo naturarekin kontaktuan egoteagatik. Zergatik dira lehen pertsonan egindakoak. Normalean gehien identifikatzen diren zerbitzuak esaten ditugu. Hemen jarri dizkizuet orokorrean daudenak. Atera dira batzuk, baina ez guztiak. Orduan, enaz gehi pasatuko horrekin, baina segutxi gora bere egin dugun dinamikarekin identifikatu ditugu. Orduan, ez dakit honen inguruan galderari duzuen. Bale, hemen jarri dizkizu trampa dago, argazkiak moztu ditu, argazki hauen azpian, hauek bere interneten aurkitu aldituzue, zerbitzu ekosistemikoen ebaluazioa egiten da ari da mundu mailan, Europa mailan, Espainia mailan bere, hauek dira Espainia mailako ebaluaziotik ataratako irudiak, baina hemen gobernuak sustatu egin du erkidegoko Euskadiko ekosistemen ebaluazioa. Eta orduan, ari gara gobernutik hainbat ikerlariekin lantzen zerbitzu ekosistemikoen ebaluazioa. Zergatik balioan jartzeko ekosistemen zerbitzuak ematen diguten balioa edo onura. Hemen pasatuko dago harinago, ze gutxi gora ikusi ditugu. Eta orduan, oin, gaia saldatuta edo, ez badin baduzue galderarik, igual azten gara etzeiten klima aldaketaren inguruan, ez da? Hemen biodibertsitatea, ekosistemen zerbitzuak, eta hemen klima aldaketa momentuz ezer gitzi komentatu dugu. Orduan, Marian, zer esan aldi dazu klima aldaketaren egoeran gerta daitekena biodibertsitateari begira? Aurrez aurre, erakutsiko dizut irudi hau. NASAko webgunea da. Klima aldaketari buruzko atalaren lehen horria da. Noizbait ikusi baduzue, mezu importanteak agertzen dira. Urtarrilean, mezu hau irakurri nuen. Hemen, joan den, urtarrilean azken, 127 urteetan, 3. urtarrila beroena izan dela. Astelehenean berriro sartu nintzen,
ikusteko zer zegoen. Eta mezu berria hori dio, aurtengo otsaila bigarren beroena epe berdinean izan da. Joan den astean, munduko meteorologi erakundeak iragarri zuen joan den urtean, joan den urtean, 16. urtea, historikoa izan dela. Eta zergatik izan da historikoa? Inoiz ez bezalako, mundu gehieneko temperatura lortu delako. Itsasaldeko izotzaren kopurua inoiz baino baxuago izan delako. Eta itsasoaren maila eta temperaturaren maila etengabe igotzen ari delako. Eta, ikusi duzuenez, tendentzia bera erakusten ari da urte hau. Horren ondorioz, zein da gaurko egoera? Aldea batetik, karbono dioxidoari dagokionez, bataz besteko kontzentrazioa atmosferan 405 milioiko parteak inguratzen ditu. Geratu zenbaki honekin, 400 gutxi gora bera. Eta lehen grafikoan ikusi dezakezu, azken 10 urtetako igoera, 300 eta 80 ppm-tatik, hori, 400 ppm-tara izan dela. Eta beheko grafikoan agertzen da CO2 konzentrazioa azken 400.000 urteetan. Oso argi ikusten da, denboraldi desberdinetan gora berak izan direla. Baina azken 50 urteotan igoera guztiz ezoizkoa dela epe luze honetan. Temperatura kasuan, igoera ere larria da. Gaur egungo bataz besteko temperatura atmosferan, gradu bat igo da 1880 urtetik, iraultza industrialetik hain zuzen ere. Dakizuenez, Pariseko akordioan herrialdeek adostu dute CO2 emisioak murriztea, temperatura igoera 2 gradutara mugatzeko asmoz. Eta, oraindik posible baldin bada,